Take saskibaloi taldeak 82 eta 52 galdu du Santurtzin EBA Ligako 3. jardunaldiko partidua. Santurtzi talde indartsua da, denboraldi aurrean fitxaketa onak egindakoa. Take maila honetan debutaria izaki, kantxa zaila aurre ikusten zen Santurtzikoa. Lehen laurdenean partiduan sartuta egon zen Tolosako taldea, 29 eta 23 iritsi ziren lehen laurdenaren amaierara. Iñaki Amundareinen hirukoak erabakiorrak izan ziren. Hortik aurrera ordea, ezinean aritu ziren tolosarrak. Errebotean, santurtziarrak jaun eta jabe izan ziren. Horren isla da bukaerako markagailuak 30 puntuko aldea erakusten zuela. Alde handia, kantxan ikusi zen bezalakoxea. 3. jardunaldi honen ondoren, Take 14 taldeko ligan 10. postuan dago sailkapenean. Garaipen bat eta 2 porrotekin. Hurrengo partidua larunbatean 6:30 jokatuko du Zabalen Fundación Valladolid taldearen aurka.